Ez, balorazio egia esan positiboa gorko estropadakoa, ez? Gure taktika, bueno, gure gure hori izan, ez? Kanpoak hausten saiatzia, eta gero bueltan berrondan bolatzen ginen, ez? Ba, ikusi gure tanda eta bigarren tandan artean, ba, bai aiziak etxi dela, orduan kanpoak guk alde genekan gehiago, eta demoriko lehena markatu dugu. Ziago ganutxe egin dugu, eta bueno, gero ba, bermioak harrapatu gaitu, eta pasa, ez? Baina, bueno, gara eta guztiz ere, ba, ni oso oso posi egin dugu estropadaken.